Egun hon. E, lehenengo hasteko hori jarri dizuet argazki poli bat, ja goiza aurrera doa eta pizka bate begia be alaitzeko. E, danek ezautzen duzu herria eta, bueno, ba, gure eskola dago herri horretako katuta, eskola bakarra da, e, eta da, sistema, dolanderako sistema da, amaraber sistema, ezaguna izango da zuentzako. Orduan, egingo duguna da pizkatzo bat, edo egingo dudana da pizkatzo bat kokatu lau hitzetan e, nola funtzionatzen duen egitura aldetik edo taldekatze aldetik, ze pizka bat igual e, da. Orduan, taldekatze horretan, guk daukaguna da e, zikloprogramak. E, gure eskola dauka aurrezkuntza eta lehen eskuntza, e, eta pabiak. Aurre adinez daude zalkatuta aurrak, eta lehen eskuntzan ziklokalan egiten dabe baina ez e, ikasleko puruagatik e, gure sistema metodologika egiti baizik. E, guk egiten duguna da, daukagoz bigela ziklo bakoitzean, baina daude nastata, adina asketa. Lehenengo eta bigarren maia, lehenengo bigarren maia B. Orduan, horreza e, parte daukaguz gero gelak, gela arguntak, dana bezalase, eta gero daukagut et, e, gela e, antolatuta lau kontesto edo taldetan talde horrek, edo kontesto horrek, dira finkoak, eta gero joaten dira rotatzen e, denporalizazio batekin. Orduan, e, momentu honetan, edo gaur egingo duguna da, bigarren zikloko e, kontestu bat azalduko dugu, e, izkuntza kontestu bat. E, zein da kontestu horren helburu e, nagusia? helburu ba, nagusia, bueno, bidira, bata da, antzerki testo batetik pasatzea, alderantziz, narraziotik, ipuin batetik pasatzea antzerkira eh, orduan deitzen diogu edo dramatizazioa edo ipuin moldaketa. Horrekin, ba, hor asun ba, bezala, ba, antzerko testu bat, koherentzia zedaldatu, ahos zein idatzizko adirazmena eta ulermena landuz. Horrez gain, hor daukagu beste kompetentzi nagusi bat lantzeko zer da talde lana. E, talde lana, ze, ez dakit zuen eskoletan, baina gure eskoletan e, batzutan oso zaila da, ez ikaslen aldetik, e, irakaslen irakasen aldetik baizik, ze Dirudienez, badano daukago egia eta bueno, oso saia da e, konsensuetara heltzea eta dan on ideia jartzea eta horretarako horrez aparte gogoa eta denbora behar da. Eta ikaslekin berdin gertatzen da. Orduan hor produzioa batzutan ba, bueno, ematen diogu garrantzi handia produzioari eta ba, bai pentsatzen dugu talde lanen talde lan honetan ere denbora pasatu behar dugula. E, nola pasatzen dugu denbora e, talde lan honetan? Ba, hemen Ikusten dozuen ez da, eure daukate lan egiteko lan metodo bat. Lan metodo hori ezagutzen da bez, e, ikasleak, irakasleak, eta eurek doaz e, irakurtzen eta zer egin behar da Lehenengo lana da, ekintza baten aurretik, da lan metodo osoa irakurtzea. Kakitzeko gutxi da bera ekintza zertas, datzan, eta zer egin behar da ben. Bidean, arazorik baldin badaukate, orduan irakasla dago hor, txosetarako gaude ere, eh? orduan hor ikusten duzuenez jazten dira leburutegira joan eta ipuin bat aukeratu. E, Lehen maritzaileke esan dugu eurek ez direla, erunemiak ez direla, azarratzen. Gureak ba, ba, bai azarratzen dira batzutan, ze e, ba, bueno, nahi, dana nahi dabe euren ipuina e, izatea aukeratua. Horrez aparte be bai, gero pertsonaia banatu behar da bez. Orduan, ba bueno, hor daude betikoak na protagonista naituenak esan eta batzutan ba bigarren mailako leku batera pasatu behar dira. Eta bueno, hor dagoen arau bakarra da ezin dela bosketarik bosketarik egin. Heldu behar dira kontsentsuetara. Orduan hori ez da guretza bentsat erresa izaten, eh? Talde batzutan erresagoa, beste batzutan esain erresa. Orduan, bueno, lan honekin, eh, azkenean, eh, ekintza guztia daukate irtera bat, edo zertarako bat. Orduan, ekintza eh, honek hiru irtera e, eh, ditu. Ikusten do, hemen daude, talde lanean, eh, euren ipuinekin, erabiltzen dugu zen ipuinak klasikoa dira. Eh? eurek ez, eh, eurentzako ezaguna diren ipuinak, edo ezagunak ez badira bentsat, ba, bueno, entzundakoak, eta aukeratutzen dabe. Sei irtera daukate. Lehenengo irtera da bat taldekiideia aurkeztu. Eurek egindako lana egindabe eraldaketa, eurek jarri da bez, euren erregistroak, euren nota nola egin behar dabes, eta orduan elkarrizketa sortuta gero ba, euren taldekidea aurkeztu. Beste irtera bada irratetik zabaldu. E? Ba orduan egiten dabena da iratera joan, Eureke adosten, adosten dabe segunetan, zehordutan, eta zabaltzen dabe, botatzen dabe irratitik. Eta gero azkenengo irtera, ez da ekintza, ekintzari dagokion irtera propio bat, baina da guk e, bueno, gure eskoli e, ba, esan dutzu bakar, linea bakarrekoa dela, eta guztira egun da berrogei ikaslekoa. Orduan, ba, bueno, ba, igual errezago egiten jaku, da e, bost urteko ikaslekin egiten dugu lan bateratu bat e, taldekidei aurkeztu, ba, bueno, horrek dozu ez estilo bi ezberdin. Orduan, batzuk, ba, egiten da da, gidoiarekin bakarrik eh, landu doinua, entonazioa, zinua, eh, behar den guztia adirazpenerako, baina beste batzu, ba, bueno, ba, eh, bide ezberdinak erabiltzen da bez. E, eh, mosorroak, horratzeko partean kutsa bat ikusten dozu, e, eh, txetxoren bat izango da, orduan hori euren la, eh, gelakiden aurrean e, eh, aurkezten dabe. Eta bigarrena edo irugarrena da e, irratitik. Hone biak aukeratu egin behar dabe, edo taldekide edo irratitik bota. Eta gero guk egiten dugun, e, ez dakit berezitasuna edo da, eurek bi urteetan, landutako ipuin horretan, e, aukeratzen dabez bakoitzak ipuin bat, edo ikasle bat. Horregaitik esan dut datua, e, egun da beharroge ikasle garela, gehienak ezagunak. Orduan, e, erabitara aukeratzen dabe ipuina, bat alda izan ikasle okeratzen da belenengo, eta gero ipuina pentsatuta, edo pentsatuz, eren guztokoa izango dala, edo alderantziz, lehenengo ipuina okeratzen da beren guztokoa dalako, eta gero pentsatzen dabe zei kaslei eskeni. Horrek e, ustundosue, ba, bueno, eraz berdinetan, batzuk jesarrita, beste batzuk etxunduta, Nahi duguna da eurentzako itxetea ikintza ba, bueno, e, guztokoa eta nik ez dakit zuen zentruetan, baina barriña izango da. Bost urteko entzat, e, laugarre maiako ikasle bat edo zigarren mailako ikasle bat, da, ez dakit nik zer, esan, osea, gehien goa. E, orduan ibiltzen dira, ba, apurtzu bez famatu bat dira gainera eskolan, ba, euren atzetik. Orduan egoten dira itzaloten bost urtekoek, behia noiz joan eta nortokatoko jakon berari eh, lehenengo aukerako eta egiten dabe laugarre mailakoek. Orduan nor retorriko da neuri irakurtzera eta zer irakurriko deu. Orduan ikusten duzuenera, ba, bueno, bata dago etxun duta, horreri garantzirik emoten, gaiara ikusten dugu euren girua dala, euren momentua dala. eta zer lantzen dugu, ba, ez dut errepikatuko, berriro zer lantzen dugun, eh? doinua, geldiuneak, adirazmena. Ba, hor ikusten dozu bat irakurtzen, da beste bian nola dauden begiratzen. E? orduan, suposatzen da, irakurtzen dagoela. Baina, besteek adirazten dabe zer dagoen jasotzen. E, bestearen aurpegia, bazdakit, e, irudia berak zer dagoen jasotzen, da zelan dagoen egite. Eta aurrera joan dala, hor ikusten dugu beste bat, baina bebaiz zergaitik aukeratzen dugu bost urteko gela. Bost urteko gelako ikasleek hasia dira e, dekodifikatzen. Orduan neurentzako motivazio handia da irakurketarena eta pentsatzen dabe, ba bueno, ia noiz lortuko daben eta motivazio itzela daukate, e, ba bueno, irakurketa horretan hasteko. E, burutzen da zaun irugarren iurilean. Orduan, batzuk hasia daude dekodifikatzen. Eta momentu batzutan, e, gertatzen jasku sonelako Onelakoak urrengo saioan garenean irakurtzera, eure dinoe "Nik ere badakit eta nik ere nahi dut" irakurri piskatxo bat. Eta orduan ipuin berdina irakurtzen du batzikiak nagusiari. Ipuin horrek ukisten ditugu euren librutegian, gelako librutegian astebete. Orduan, astebete egonda gero, eurek manipulatzen dabez ipuinak eta ez hori bakarrik urrengo saiorako, ama, astero, ama bostero esaten urrengo saiorako eurek aukeratzen dabe ipuña. Eta eure topatu behar dabe, gunea da momentua, noiz, noiz, esan, edo noiz, aderazi, eh, nahi dudan ipuña hause da. Orduan, momentorik askorik ez daukate elkarrekin egoteko. Patioan, jolast, e, eh, jolastokian, zarrera irteretan. horretan, irakasleok ja astu egiten gara, baina badakite biak, eh, urrengo saioarako, Bakoitza jakin behar duela, batak zer prestatu behar duen, eta besteak esan nikan behar duela zei puin nahi duen, eh, irakurtzea. Eta esperientzia hau nahiko finkoa denez, ez da azken urtetakoa, jaurtea daramaguz, ba, momentu horretan, ba, sorionez eukidogu artxiboan, ondorako egoerak agertzen dakuz, orain ez dakite fizionomista ona bazarete ez, baina nik ezagutzen ditu da les, urte asko daramateres bertan, e, argazkonetan, e, atletik jantzia dagoena lau urtekoa da, ez eta ez, monta, baina gaitik, eta bestea da lau mailakoa baina denpora de pasala ba, aldaketa e, orain gorri dagoena da laburteko lengo laburteko Orduan papela dorrola aldatzen doa. Eta beste adibide bat. Honelakoa, ba holan lehen ikusi dugun 5 urtekoa, ba orain eh ja dago eta beste da bat. Eta lan, zirkuloa sarratzen doa eta momentu bat batzutan gu gara nagusi eta beste batzutan gu gara txiki eta bata bestengan ikasten dugu. Borrekin jamaitu dut, eskerrik asko.